ikusita, azken urtetan sare sozialek ze indar hartu duten, albisten euskerazko sare soziala sortu dugu. Azaroan abiatu zen proiektua, eta honen helburua da euskeraz aktualitatearen inguruan ematen den albiste guztiak jasotzea. Hemen daukazu pixkat berriketa.infonen aurkezpena. Hemen, ikusten duzuen bezala, lehio txiki badago, Facebooken edo Twitteren egon egin bezala, eta nik hor nire albistak sartu ditzaket. Azortze autodian, autoiara daude. Edo, auzitegi gorenak hau esan du. Helburua da, hemen ikusten dugu komunitatea egiten dugu, gure berriketan.infoni, eta hemen pixkat hori edukatu nahi izan dut, ez? Helburua da, aktualitatearen inguruan interesa daukagun jendeak, gure albisteak eta gure informazioa hor konpartitzea euskeraz. Nolabait, euskerazko informazioaren bilgune izatea. Zer sartu daiteke berriketan.infonen? Ez da bakarrik informazioa idatzia. Hemen ikusten duzun bezala argazkiak elkarbanatu ditzakegu. Nik ikusi badut autoriarak daudela, foto bat atera eta honea egin dezaket. Egon banaiz, baina adibidez hemen, foto bat atera eta Facebookera egon luken bezala honea egin luke. Gauza bera gertatzen da bideoekin. YouTube erabilita, lotura jartzen badut nik lehen ikusi dugun bideo txiki horretan, bideoa hor ikusgai izango dugu. Eta hor klik egin eta gure bideoak beste persona batzuekin, Facebookekin adibidez egin duen bezala, hemen karbanatu luke. Baina bideo bat atako banu, hemen 5 minutua hortxe jarriko nuke, eta jende guztiak ikusi ahal izango luke hemen ikusitakoa. Berriketan.info ez da goza anonimo bat parte batean. Guk informazioari sinesgarritasun ematen dugu, kazetariak gara, gu hortik abiatu genuen prozesua, beraz, erregistro horri bat betetzea nahikoa da. Ikusten duzu bezala, gaur egun, 550 pertsona daude erregistratuta, 550 pertsonei, batek interesa dauka Libian gertatzen ari denari buruz. Beste batek politikako albisteak, beste batek atletik. Bakoitzak egiten ditugun gure ekarpenekin, osatzen duela da, aktualitatea jarraitzeko modu paralelo bat. Kidez gain, hemen ikusten duzen bezala, badau gaiak izeneko atal bat, hor goran ikusten dut gehiago urdin batean, eta hor dago adibidez da futbol sortatzen. Hor futbolari buruzko aktualitatea sartzen. Beraz, ni hor sartzen banaiz, ikusiko dut, egunkarietaz aparte eta irratietaz aparte, futbola jarraitzeko beste modu bat. Berriketan.infon nahiko parte garrantzitsua da informazio dukala. Berriak, egon dela urte batzuk, hitzen aldeko apostu egin zuen, eta hitza daukagun eskualdetan, ikusten duzu, badaukatela beraien perfila. Eta kazetari guztiek badaukate beraien perfila hemen ere. Albiste bat sartzen denean, automatiko sartzen dute. Ekitaldietarako aukerare, ekitaldiak iragartzeko aukerare ematen du. Hemen, korrika 17, bertso jaialdia. Beste informazio batzuk, edo argazkiak, edo bideak sartzen ditugun bezala, aukera badaukagu okidek, aukera badaukazue, horren bateko, hemen ikusiko duzu, maien ingurua interneteko kazetaritza Deustuko Unibertsitatean. Zegoen, iragarrita horrelako zera. Importantea da, 550 markide izan da, informazioa filtratua izatea. Hau da Facebook eta Twitteren arteko erdibideko bat. Hemen, demagun, Aitor Manterola ikatu eta nik bere jarraitza egiten banaiz, horma nagusian informazio guztia jasoan izateaz gain, beste horma batean, beste perfil batean, bakarrik jarrituko dut, ni jarraitu nahi dituenan pertsona egin informazioa. Beraz, aukeraketa egin dezaket. Gauza bera gertatzen da talde egin. Nik hemen, korrikaren informazioa bakarrik jarraitu izaket da, filtro batzuk jarri ditugu, hor sortzen den informazio guztia antolatu izateko eta ikusi izateko. Badauka baita, kideen arteko mezu zerbitzu bat. Facebooken egiten dugun bezala, nik emagun hemen Inigo Arandiari adibidez, aurreko astelehenean, behar duzian mezu bat, eta esan zidan, Bilbora nola joango zara, zer egin baduzu, bizkat, eta horrekin batea, eta lehen irurik esan duen bezala, sare sozialak zein garratzen nahi dien, ikusita, berriketan.infon sarre bat ikindan momentun, aukera badago, hortik Twitterrera eta Facebookera ere bideratzeko. Esan, hau ez da beste ordezkatzeko sare sozial bat, baizik eta sare sozial osagaketak. Berriketan.info esan dut bezala berriaren proiektu bada, eta parte importante bada guk azaron abiatu genuen ez genuen horrela espero, berria.info badago lehio bat, horri ikusten duzu berriketan sare soziala, eta berriketan esartzen den informazioa lehio horretan ikusten da. Horrek ematen ditu aukera asko. Guk berria.info baditugu 20.000 eta 20.000 bizita inguru egunean.
Beraz, bada bozgoragailu bat. Ez, bozgoragailu bat, hain zuzen, hemen ikusten duzuen bezala. Blogetan sarra bat egiten denean, nik blogerretako elbidea jarri dezaket eta esan. Vladivostoketik azkeneko sarrera eta iragarri. Fotoak, iritziak eta bideak. Eta bukatu horretik, gonbidatu nahi dizuek pixkat hemen parte hartzera. Azkenean, herriketan.info sare sozial bat izan da, eta guztiok parte hartuko dugun, guk itxura eman dugu, egitura bat eman dugu, baina benetan protagonista kasu honetan kideak dira, eta horregatik gonbidatzen zaituzte parte hartzera.